Eta nik uste dut, Busturi aldean, nabarmena dela baita ere, aldaketaren beharra. Eta gai guzti hauek ikusi egiten diela bertatik bertara. Zeren, zer da Guggenheim Urdaibai? Zein dezagun proiektu honetaz, zer da Guggenheim Urdaibai? Zer da proiektu ekonomiko bat, da proiektu kultural bat, da ingurumen proiektu bat, da dena batera, eta hala bada nola ulertzen da hori. Ze proiektu ekonomiko bat baldin bada, museo hori, proiektu hori, azpiegitura hori, ze eredu ekonomiko hori erantzuten dio halako proiektu batek. Momentu batean non badagoen euskal ekonomiaren tertziarizazioaren arriskua, hori proiektu ekonomiko bat baldin bada, helburu ekonomiko bat duen proiektua baldin bada, enplegua sortzera datorrena eta aktibitate ekonomiko bat bultzatzera datorrena, horrek planteatzen du ekonomia bat turismoan oinarritua, ekonomia bat terziarioa. Eta beraz, gure ekonomia industrialaren aldeko apustuaren kaltetan dijoana. Zeren hemen autuak egin beharko dira. Ez da dena posible. Eta termino ekonomikoetan segurazki bide gurutze batean gaude. Nahi dugun izan, herrialde industrial bat historikoki izan gaena bezala eta historikoki defendatu duguna bezala. Industria bat bertan errotua, balio erantzi altukoa, enplegu kalitatezkoa sortuko dituena, egokituko dena testu inguru historiko berrira. Hori izan nahi dugun, hala izan nahi dugun ekonomia terziarizatu bat, turismoari emana, sortuko duena enplegu prekarioa, eta beraz, bestelako eredu ekonomiko batera eramango gaituena. Hori baldin bada, azpiegitura ekonomikoa baldin bada, hor badago apustu zehatz bat eredu jakin baten alde. Proiektu kultural bat baldin bada, norbaitek azaldu beharko luke, ze estrategia kulturali erantzuten dion proiektu horrek, zeguk ez dakigu, ez dugulako jakin, edo ez dugulako izan aukerarik jakiteko ere, inon ez baitago idatzita, inongo dokumentotan ez baitago idatzita, zein den proiektu kulturala, museo horrek sustatu nahi duen estrategia kulturala. Hori inork ez daki, inon ez baitago idatzia. Eta ingurumena sustatzera datorren proiektua baldin bada, norbaitek esplikatu beharko luke nola den posible klima larrialdiko testunguru historikoan planteatzea museo bat lur batzuk errekuperatzeko, lur industria batzuk errekuperatzeko. Horrek ez dauka ez hankarik eta ez bururik.